Kaixo guztioi, emanaldi honetan ere COVID-ari aurre egiteko neurri guztiak jarraitu behar dira. Seminarixoan zauden denbora guztian musukoa jantzita eduki beharko duzu. Emanaldian ezingo duzu ez jan, ez edan. Horretaz gain, beharrezkoa da segurtasun distantziak mantentzea. Etxe berekoak elkarren ondoan eseri ahal izango zarete binakako eserlekuetan. Mesedez, bukaeran itxoin eserlekuan eserita, udal langileen argibideak jaso arte. Irteera mailakatua egingo dugu lehenengo lerrotik hasita. Irteeran ere beharrezkoa da segurtasun distantzia mantentzea. Eskerrik asko. Egunon, ez dakit joan zan ostegunean periodikoa irakurri zenduten, lasai. Berrian behintzat lehen albistea, lau zutabetan, letra hundiz, albiste potolo batekin zabaltzen zen. Giza enbrioi goiztiarren egitura berriak sortu dira, ero sortzeko moduan daude, olako zerbait. Ni pentsatu nuen, honetaz, seguru, Ana Zubiagak baduela zer esana. Eta bai horixe, eguerdiko albistegian, Euskadi Irratiko albistegian, antxe agertu zen, elkarrizketa batian, azalpenak emanez. Ze suerte gurea, sei egun pasata, entzuteko aukera daukaguna. Ez gai berdinaz, gaurkoa izango da genetikaz, gai potoloa baita, niri bintzat zirrara hola berezi bat sortzen diana, askotan kokilduri sentitzeraino gainera. Gaurko hitzaldian, genomaren sekretuak argitzeko bidean, azken hamarkadan genetika arloan izan diren aurrerakuntzez, aurkikuntzez hitz egingo digu Ana Zubiagak. Eta, importantena dena, aurkikuntza horiek dituen aplikazioak, bai eremu klinikoan, osasungintzan, bai auzitegietako analizietan, nekazaritzan, abeltzaintzan, betirako galdu diren espezien ez dakiz horkuntza edo gaietan, zelako gaiak. Kikildura egora hortatik ateratzeko, hemen daukagu Ana Zubiaga. Ana Zubiaga irakaslea da, Euskal Herriko Unibertsitatean, genetika alorrean, biologian doktorea da. Doktoretza egindako ondoko ikerlari lan batzuk egin zituen, Estatu Batuetan uste dut, han espezializatuz genetika eta minbiziaren arteko erlazio horietan, ondoren ikerlaritzan ari da, bai hemen estatu mailako zentro importantenetarikoekin elkarlanean, Madrileko, uste dut, kanzerraren zentro nazionalarekin, Barcelonako Unibertsitatearekin, eta baita nazioarteko erakunde askorekin. Harvard Unibertsitatea, Karolinska, Nederlandeko, Holandako, Minbizi Institutuarekin, eta beste askorekin. Beraz, gure artean daukagu aditu bat, jakintxu bat, Jakiundeko Akademiako kidea bera gainera, eta iaz bertan, divulgatzaile hona izanik gainera, asko jakiteaz aparte, sari importante lortu zuen, CAF Eluiar saria, merezimendu saria, beraz, eskerrik asko tortziagatik, eta aurrera. Badirudi, orain bai. Ongi, pentsatzen ari nintzen, hasteko eta behin eskerrak emanen nion, nahi nizkion Jose Mariri horrelako harrera polita egiteagatik. Agian, errazago izango dela zuentzako ni ulertzea aukenduta, baina ez dakit, ematen du ondo entzuten dela, ez da? Bai ez, orduan horrela utziko dugu eta horrela seguro ongo gara danok.
Bueno, orduan, gero pentsatutan neukan, genomari buruz hitz egitea, eta Josemarik esan duen moduan, badau gai bat interesa sortzen diguna, oroar jende guztiari, baina ezagutza handirik ez daukaguna, beldurra apur bat ematen duena, zirrara apur bat ematen duena, eta pentsatzen nuen, hau, zer une on bat eta leku on bat izan daitekeela, honetaz hitz egiteko, ez da. Azteko, txerna bortxo bat, piztuta daukadan hau. Orain bai. Beira, gizakiok aspaldidanik dakigu ezaugarriak eredatu egiten direla. Badakigu gurasoetan, gurasoek dauzkaten seme-alabetan, seme-alabek gurasoen antza daukatela, eta hemen bikote nahiko famatua jarri dutez, eta tartean hor daukazu euren umea, ikusten da moduan bai aitaren eta bai amaren antza dituena, ez da. Badakigu ebe bai, gaixotasun batzuk familietan azaltzen direla, behin eta berriro. Eta adibidea jartzen dizuedana hemen da hemofiliarena, hemofilia da odoleko gaixotasun bat, gizonezkoek pairatzen dute, baina emakumeek pairatu ezarren pasatu aldizkiete ondorengoei. Eta adibidea honena da Europako errege familiak. Victoria erregina, Ingalaterrako edo Erresuma Batuko Victoria erregina, bera eramailea izan zen, baina ondorengoi pasatu ziren, bere semea zen hemofilikoa, alaba bi etziren, baina alaba bi horiek euren ondorengoi pasatu zizkien. Eta horrela joan izan da zabaltzen hemofiliarena. Espainian bertan, Espainiako errege bat eta printze bat ere gaixotasun horrekin jota egon ziren. Eta bebai, aspaldidanik erabili izan dugu jakituri hau bai landareen eta bai animalien hobakuntzarako. Eta badakigu jadanik Egipton, orain 5.000 urte edo, bazekitela nola, kasu honetan palmondoak, nola gurutzatu eta nola ezi, jakinda zintzuk ziren ezaugarririk onenak eta ezaugarri horiek urrengo belaunaldietara pasatzeko. Orduan, jakituri hori badaukagu aspaldidanik. Naiz eta ondo jakinez zertan datzan, ez da. Guazen ikustera zertan datzan, zer da hori material eredagarri hori. Begira, horren oinarria dago molekula batean. Molekula hori deitzen da azido desoxirribonukleikoa, izen potoloa. Deitzen diogu ADN edo DNA. Ez dakit egiten duen, zarata egiten du? Ez dakit, igual beste aldera joango banitz? Ia, zelan. Hemen? Igual hemen hobeto? Igual hor zeo zer egiten du. Bale. Orduan, esaten ari nintzena, azido ADN edo DNA izena ezagutzen dugu. Eta berau da, ezaugarri nagusienak dituenak, molekula honek, dira alde batetik, herentzia biologikoaren oinarria berangan dagoela, eta horregatik, familia honetan, aitite bere semea eta hilobak, badaukate ezaugarri bat, eredatu egiten dena. Da, mina biribiltzea, kiribiltzea. Eta ikusten duzuetan adokatela hori, modu dominantean gainera segregatzen da. Bigarren ezaugarri garrantzitsua DNA molekularena da, evoluzioaren oinarria dela bera. Hau da, DNA-an gertatzen diren aldaketak, mutazioak, hoiengatik sortzen dira espezie berriak. Eta hoiengatik espezie bat moldatuz doa, desberdinduz doa. Bertan gertatzen diren aldaketangatik. Nola funtzionatzen du, zer da berau DNA molekula hau? Bueno, nahikotxu ulertu gendun, hasi ginen ulertzen DNA molekula honi buruz bere egitura aurkitu zenean. Eta egitura hori aurkitu zuten bi ikerlarik, batez ere, Watson eta Crick deitzen zirenak. Direnak, Watson oraindik bizirik dago. DNA hori horren egitura zein den ulertu ahal izateko laguntza izan zuten, naiz eta gutxiagotan aipatua izan den, eta hura izan zen Rosalind Franklin, hemen erakusten dizuedana, fizikaria bera, eta berak egin zuen, X-izpien bidezko difrakzio analizia egin zuen, molekularena, oraindik ez zekitenean zer zen, eta ikusi zuen, itxura hau zeukala,
irudi hau ateratzen zen, ekizizpiak bota eskero, eta irudi hau fizikariek ondo ezagutzen dute, esan nahi duela helize bat dela. Eta helize bikoitza, hau da, bi arizpiz osoturikoa. Bueno, jakintza hau, nolabait hartu zuten Rosalind Franklinengandik, eta Watsonek eta Crickek beste jakituri kimikoagoak edo bazekizkiten, eta atera zuten zein zen egitura. Eta egitura hauxe da, hemen ikusten dozuena. Bi arizpi ditu, arizpi bakoitzari begiratzen badiogu, badaude unitate batzuk, 4 unitate posible dira, adenina, zitosina, guanina eta timina deitzen direnak. Nukleotido edo base deitzen dira, unitate horiek. Eta beste arizpiak ere horrela dauzka, baina arizpi batean T baldin badago, beste arizpian A dago. Eta bi horiek elkartu egiten dira, C baldin badago, G dago, eta bi horiek elkartu egiten dira. Eta elkartzerakoan egonkortasuna ematen diote molekulari. Horrela eusten da molekula hori. Eta molekula hori, orduan, bi arizpi horiek horrela lotuta egonik, gero biribildu egiten da. Helize hau osotuz. Egitura hau, 1953an argitaratu zen, eta arrezkero izan zen, estanda bat, biologiaren ezagutzan, eta aurrerapen gehienak ezagutza honi esker egin izan dira. Gehitxoago begiratzen badugu, DNA molekula oso luzea da. Eta luzea denez, biribildu eta birbiribildu egin behar da. Lehen erakutsi dizue da molekula hau, baina hau biribilduta, superbiribilduta, gehiago biribilduta, eta azkenean sortzen dira egitura hauek agian ikusita izango dituzuenak, kromosoma deitzen dira. Kromosomak, guk esate baterako, gure espeziak ditu 23 pare, 23 bikote. Hemen daude pintauta kromosoma horiek. Batetik, 22 eta gero isa eta I. Bata, aitaren gandik datorrena, bestea amaren gandik datorrena. Bikote bakoitza dator aitaren gandik eta bestea amaren gandik. Orduan, ovuloa eta espermatozoide alkartzen direnean, pareak egiten dira, pareka. Eta honi, bilduma guzti honi deitzen diogu genoma. Horixe gure genoma. Kromosoma guztien bilduma, gure kasuan 23 pare, hori da espezie bateko genoma deitzen dioguna. Gogoratu, kromosoma horiek direla, DNA superbiribildua. Non dago gure argibide liburu hori, gure instrukzio liburu hori? Begiratzen badugu esate baterako, zain bat hartu, mozten badugu, hor ikusiko ditugu odol zelulak. Hau mikroskopio elektronikoan ikusita dago. Odol zelulak, gure odoletan zelula mota bat baino gehiago dago, eta globulu gorriak dira hauek, zapal hauek. Hemen ikusten dituzuen zapal hauek. Globulu zuriak dira hauek, biribilak eta hola iletsuak. Honelako bat, begiratuko banu, barruan zer dagoen, hause ikusiko nuke organulu desberdinak daudela, funtzio desberdinak egiten, eta normalean erdialdean kokatuta dago nukleoa deitzen dioguna. Eta hor bertan dago gure DNA guztia sartuta. Baina atara kontu, ze gure DNA molekulak hilara batean jarriko banitu, kromosomatako eta 3 paretako DNA guztia jarriko banu hilaran, 3 metroko luzera dauka gure DNAak. Zelula bakoitzean 3 metro sartu behar ditugu. Baina kontutan hartu, zelula bakoitzak 10 mikrometro baino ez dituela. Nola sartzen da, horregaitik egon behar da sakatuta oso kiribilduta egon behar da. Eta horrek tentsio ikaragarriak sortzen dizkio molekulari. Baina horrela dago sartuta. Eta 3 metro horiek esan nahi dute 3.000 milioi nukleotido ditugula. Horiek A, G, C eta T, horiek dauzkagu 3.000 milioi. Oso genoma handia daukagu. Ez da handiena, badaude hainbat espezie askoz handiago dituztenak. Baina nahiko handia da gure genoma. DNA hor barruan sartuta, bere funtzio nagusia da gordetzea informazioa eta kodetzea informazioa. Berak ez du lana egiten. Lanean proteinek dihardute. Eta orduan DNA-tik proteinara informazioa pasatu behar da. Nola baita esateko gauza berbera dira, baina irakurrita modu desberdin batean. Biologiaren dogma nagusiak esaten duenaren arabera,
DNA-an gordetzen da informazioa, hau Elize Bikoitza esan dizuedana, bitartekari baten bidez informazioa pasatu egiten da, bitartekari hori RNA molekula da, gaur egun hauetan pandemia zirenetik oso ezaguna egin zaiguna, ze koronavirusaren genoma RNA askoa da, horixe, baina DNA-ak pasatu behar du bere informazioa RNA-ara eta RNA-ak pasatzen du proteinara. Eta hauek dira, proteina dira, hormonak, hartzaileak, seinaleztapena egiten dutenak, funtzio guztiak egiten dituzten gure gorputzean, proteinak izaten dira. Proteinak eratzen dira DNA-ak emandako informazioagatik. Irakurrita modu desberdinean, baina gauza bera. Bitartekari honekin. Oraintxu arte, oraintxu beti izaten da, segun ze edade daukasun, ez da. Ni egon nintzenean, nire tesia eta doktoretza osteko lanak egiten, ez da. Gu begiratzen hasi ginen jadanik, hori ziren 80ko hamarkada. Begiratzen geunden ea zein zen segida hori, nukleotidoen segida hori, ez da. Hau da, hemen jarrita zegoena, hemen molekula honetan zeintzuk ziren hemen zeuden nukleotido horiek, ez da. Segida horrek esango digu zein den kodea, hori irakurtzea, hori da kodea. Metodoak 80ko hamarkadan hori jakiteko ez ziren hain aurreratuak, eskuz egin behar izaten gendun, eta gutxi gora bera, idea bat hartzeko 500 nukleotidoen segida jakiteko, behar izaten nuen, astebete gutxienez, ondo ateratzen bazen dana. Eta ia dana eskuz egiten zen kontu bat zen. Karo, jadanik ikusi gendunean posible zala segida horiek ikertzea, eta jakitea zein zen, dan hori etorri zitzaigun interesa genoma osoa jakiteko zein zen. Zein zen gure kode guztia, ez da? Baina ezinezkoa zen 80ko hamarkadan. Itxaron egin behar izan gendun, zenbait teknologia garatu arte. Baina 80ko hamarkadan, hasi zen, interes hori piztuten. Zergatik, teknologia batzuk hasi zirelako garatzen. Teknologia horiek izan ziren alde batetik automatizazioa. Hada, nik nire 500 nukleotido horiek zertzeko, jakiteko, segida zein zen behar banu, astebete esaten nuen moduan, makina batzuk garatu ziren, eta makina horiek egiten zuten, aldi berean hainbat sekuentzia. Makina horiek, begira, laboratorio bat, 80ko hamarkadan, hasi zen itxura hau hartzen. Ematen du beste fabrika mota bat dela eta ez biologiako laborategi bat, ez da. Eta honelako makina bakoitza da sekuentziadorea. Hau da, sekuentziatu egiten duena, segida, jakin zein den, sekuentziatu egiten duena automatikoki. Egiten du hori eta gero informazioa pasatzen dio alboan daukan ordenagailuari. Eta ez bakarrik hori, hemen daukase sekuentziadore bat, bere alboan beste bat, eta hola. 80ko hamarkadan, posible zen horrelako bat egitea. Orduan, zenbait zientzialarik erabaki zuen, alkartu egin ziren, eta erabaki zuten proiektu bat hasiko zutela. Giza genoma sekuentziatzeko proiektua. Eta horra zen, 80ko hamarkadan. Jakinik oraindik zaila izango zela 3.000 milioi nukleotido asko direlako. Eta ez da bakarrik jakitea zein dan sekuentzia, baizik eta gero, jakin behar duzu, nola muntatu, ze esan dizuedan moduan, sekuentziatzen dira 500 nukleotido edo aldi berean, baina zuk zati guztiak baldin badauzkazu gero nola jartzen dituzu batera. Muntatzea oso zaila da baita ere. Orduan, horretarako behar zen beste gauza bat, eta zan konputazio ahalmena. 80ko hamarkadan oraindik oso txikia zena, gogoratu interneta etzegoela, azken erantz iritsi zen, eta orduan, astapenak ziren. Baina 80 hamarretik aurrera hau asko zertu zen, gogortu zen, ez da? Eta orduan, posible zen, milioika sekuentzia aldi berean analizatzea eta kudeatzea. Eta gero, azkenik, bebai, miniaturizazioa, ez da? Lanean ari ginen milaka eta milaka sekuentziekin, zatiekin, DNA-arekin. Eta horiek aldi berean aztertu nahi baldin baditugu, nonbait jarri behar ditugu, baina ezin da gauzleko handia izan, ze bestela galdu egingo ginateke. Orduan, posible zen, sekuentziak onelako lauki batean jartzea.
Eta hemen ez dira ikusten, baina hau da lauki bat, hola barkuetara jolasten den moduko horrelako bat da. Eta horrelako lauki txikitxo batean daude sekuentzia jarrita. Bakoitza bere lekuan, ondo jakin da. Horretarako behar ziren errobotak jakingo zutenak nola jarri sekuentziak hor lauki bakoitzean. Orduan, 3 hauei esker batez ere, 80ean hasi eta ziztu bizian zertu zen, garatu zen giza genoma proiektua. Pentsatzen genduna baino, lehenago amaitu zen. Eta 2000 urtean, 10 urte egin zuen, 2000 urtean, honelako prentsa-agerraldiak atera ziren. Eta prentsa-agerraldi honetan, ikusten duzue, agertzen, zer hori, berri hori, albiste hori ematen, Bill Clinton presidentea dagoela, orduan Estatu Batuetako presidentea sana. Eta ikusten duzue, 2 pertsona dituela bere alboan. Hau, Francis Collins, zen giza genoma proiektuaren zuzendaria. Eta giza genoma proiektua zen ekimen publiko bat. Hau da, diru laguntza publikoarekin egindakoa. Estatu Batuak ziren talde nagusia, Ingalaterra ere bazegoen, edo Erresuma Batua, eta horrez gain, Frantzia, Alemania, Japon, eta azkenengo momentuan, Txina ere sartu zen. Eta Txina sartu zen, baina asako, esaten da moduan, milaka sekuentziadore automatiko jarrita. Eta orduan horrek ere bultzada ikaragarria eman zion. Eta hau izan zen orduan egitasmo edo ekimen publikoa, hau zen bere nagusia. Baina beste egitasmo bat ere sortu zen azkenengo urteetan. Eta zen egitasmo edo ekimen pribatu bat, enpresa bat zen. Eta ekimen pribatu horren zuzendaria izan zen beste ikerlaria, Craig Venter deitzen dena. Lehia gaiztoa. Elkarren artean pondu, azkenera arte. Zua hemen non zegoen, batez ere patenteetan. Ekimen pribatuak pentsatzen zuen patenteak aterako zituela, eta orduan zenbait gene interesgarriak izan zitezkeenak, osasun aldetik eta patentatu egingo zituela, eta hortik diru atera ezta. Eta ekimen publikoak ostera hasieratik izan zuen argi, giza genoma ez zela patentatzekoa. Eta orduan, lehia horrek, bere buruko mina ekarri zituen, ez da, azkenera arte, ez ziren konpondu. Eta 2000 urtean, begira hemen, hau ez dakit irakurriko duzu, baina ekainean, 2000 urteko ekainean, erabaki zuten amaituta dagoela. Zirriborroa, segero kostatu zen beste 3 urte ondo jakitea, baina zirriborroa behintzat amaituta zegoela. Eta orduan, makina guztiak, sekuentziadore guztiak gelditu egin ziren orduan. Eta esan zuten, orain, badauzkagu zati guzti horiek irakurrita, orain muntatu egin behar ditugu. Eta muntatzeko beste 6 hilabete behar izan zituzten. Horra ziren ordenagailu guztiak horiek jartzen, ezta? Eta muntaketa horren ondorioz sortu ziren artikulu 2 hauek. Eta ekimen publikoak atera zuen bere emaitza aldizkari batean, eta ekimen pribatuak beste aldizkarian. Aldizkari 2 hauek, Nature eta Science dira, aldizkaririk onenak izango genituzke. Zientzian, edozein zientzian, ez bakarrik biologia. Konparaketa nahi izan zen egin, batak zer atera zuen eta besteak zer atera zuen, ez zen horren erraza izan. Eta gaur egun ere ez dakigu ondo zein den, ia zenbateko antzekotasuna daukaten batak lortutakoa eta besteak lortutakoarekin. Baina, behin hori gertatu zenean, ekimen pribatuak interesa galdu zuen jarraitzeko honekin, batez ere etzegoelako patentatzeko aukerarik, eta ekimen pribatuko Craig Venterrek beste asunto batzutan jarraitu izan du, oso interesgarriak direnak baita ere, baina ez du jarraitu honekin. Eta orduan, gaur egun lan egiten duguna da beste honekin, hemen lortutakoa. Hau da gure erreferentzia, gure genoma erreferentzia gaur egun da ekimen publikoak lortutakoa. Bueno, eta zer da daukaguna? Hartuko banu sekuentziak gure genoma, begira, hauxe ikusiko nuke. Hauxe da horri alde bat, gure instrukzio liburuarena. Azten naiz, kromosoma baten muturretik, eta kromosoma horren beste muturreraino, azten naiz irakurtzen, eta dira A, G, G, 4 nukleotido posible horiek, ez dago ez komarik, ez punturik, ez maiuskula eta minuskula, ez ebez. Dana dago jarraian, horrela. 3.000 milioi nukleotido horrela.
aspergarritxua ematen du, hasiera batean. Bale, guazen ikustera orduan zer dagoen hor, ze jakina, hau kode bat da. Orduan, kodea denez geroztik nonbait zeo zer egon behar da, esango diguna, ez da? Ia zer gertatzen ari den hor. Lehenengo interesa zein zan, jakitea zeintzuk ziren, hor proteina egiteko kodean non dagoen, ez da? Esan dizuedan moduan, proteinak dira lan egiten dutenak zeluletan, ez da? Orduan, non dago proteinaren informazioa? Bueno, hasieran, goazen ikustera, aurkikuntzak eta aplikazioa. Gau da lehenengo interesa geneukana da ikusteko proteinak kodetzen dituzten zatiak non zeuden. Hoiei deitzen zaie gene, edo geneak, hoiek dira, proteinak kodetzen dituztenak. Pues daukate gauza apartekorik. Kromosoman zehar, derrepentean agertzen da sekuentzia bat, eta proteinak kodetzen du. Eta jarraitzen duzu, eta beste bat agertzen da. Ez daude, leku berezietan kokatuta, edo danak batera, han horremenka agertzen dira, gene horiek. Beste gauza berezirik gabe. Eta gaina gauza harrigarria, 20.000 gene baino ez ditugula. Eta hau, bueno, zer espadakigu, zerekin konparatu 20.000 gene, igual ematen du asko dala ez da, baina ikusten badugu zizareak 19.000 dauzka. Eta landarea, lehenengo klonatu edo sekuentziatu zen landareak 25.000. Daia horrek sortzen ditu ez da, kontxo, landarea baino gutxiago dauzkagu geneak. Edo zizareak gure antzean dauzka ez da, hori gauza harrigarria da. Gero, sekuentziatu dira beste hainbat espezie eta ikusi da gene kopurua askorik ez dela aldatzen. Ia organismo plurizelular guztiek dauzkate 15 eta 20.000 tartean. Kopuruak ez du egiten, beste zeo zerk egin behar du desberdintasuna, segu zizareak eskara, eulia be eskara. Baina, harrigarria dana baita, da, gure genomaren 1% baino ez direla geneak. Oda, pentsatuko genukeena genomataz hitz egiten dugunean lehenengo burura etortzen zaiguna da geneak. Ze hori da gero proteina egingo duena, ez da? Bueno, 1% baino ez da, genea. Portzentai oso txikia. Eta hori bai badala harrigarria baita ere. Eta orduan jakina, galdera hurrengoa zein da, orduan zer da guk genoman daukagun 189 genea espada. Eta horretan dihardute hainbat ikerlarik zertxo bai gehiago ikasi dugu oraindik asko falta da, jakiteko. Azken, 20 urte dara matzago, giza genoma sekuentzia eskuratu genduenetik, ez da. Ni jarriko banu gure genoma hau balitz, pastel bat balitz, ez? Geneak egongo lirateke hemen, 1%, hause urdin ilun hau hori izango litzateke. Gure genomaren partea dedikatuta geneak izatera. Ikusidan gauza bat da, niretzako oso deigarria, da, gene horiek nola erregulatu behar diren, oraindik zati gehiago behar dugula genomarena. 123 da, esateko gene bati noiz piztu behar den eta noiz itzali behar den. Sekondotan hartu behar duzuen, gure zelula guztiek daukatela genoma berdin-berdina. Baina hemoglobina, esate baterako, odoleko zelula gorriek baino ez dute egiten, hemoglobina. Orduan, nire azaleko genea, hemoglobinarena itzalita egon behar da. Bakarrik odoletan egiteko. Edo intsulina, pankreasen baino ezin da egin, hori da intsulina eratzen duena. Baina beste gorputzeko beste leku batean intsulina ez da piztuta egon behar. Orduan, erregulazioak horrelakoak asko egon behar dira. Zein organotan zeintzuk gene piztu, zeintzuk gene itzali. Edo garapenean zehar proteina batzuk hasieran fetoan gaudenean egon behar dira lanean, baina gero piztu itzali egin behar dira. Eta beste batzuk gero etorri behar dira. Orduan, erregulazio hori da komplexua. Eta hor dauzkagu 123. Gero badaukagu 110 oraindik ez ezaguna dana. Idearipez irakurtzen dugu, segida ikusten dugu, ez dauka ezen antzik. Hori be ikusteko zer dan. Baina hemen ikusten duzu parterik handiena, erdia baino gehiago beste bat dala, berdea. Zer da hori? Sekuentzia biralak. Sekuentzia biralak dira. Hau da,
Begiratu, sekuentzia horiei eta antzekotasuna daukate virus mota desberdinekin. Zer dira horiek? Ez dira infektagarriak. Horiek dira gure evoluzioan zehar atakatu gaituzten virus batzuk, eta gero gurekin geratu direnak. Integratu dira gure genoman, eta orain bizkarroi moduan datoz gurekin. Eta gu, bikoizten garen bakoitzean, gure genoma bikoizten da bakoitzean, beraiek be bikoiztu egiten dira, eta gurekin doaz. Zertan ari diren, ez dakigu, seguruenik gehiena zaborra izango da. Eta inoiz entzungo zenuten hori, ez da, zaborra daukagun gure genoman, ez da. Litekeena da, parte bat zaborra izatea. Ia erdia gure genomaren. Azara kontu, zenbat energia gastatzen dugun zabor hori gurekin eramaten beti, evoluzioan zehar, ez da. Beste batzuk segurutik funtzioren bat evoluzioan zehar erabakiko gendun, nola baita esateko erabaki, zerbaitetarako balioko dutela eta jarraitu egingo dugu beraiekin, ondo datozkigulako, ez da, favoragarriak direlako. Baina, bueno, kontutan hartzekoa. Gure genoma nola dagoen egituratuta, ez da. 2000 urtean lehenengo genoma, dagoeneko 1.000.000 genoma baino gehiago ezagutzen ditugu. Sekuentziatu dira. Hau oso azkar doa. Eta zergatik doa azkar? Begira. Kontsideratzen da, nolabaiteko kalkulo bat, 2000 urtean sekuentziatutako DNA, bere kostua izan zala $3.000.000.000. Hau da, dolar bat nukleotido bakoitzeko. Baina teknologiak jarraitu egin du aurreratzen. Eta hemen kuadro honetan, ez duzu ikusiko, baina 2006 urtean, ja kostua, 2006 urterako zen 10 milioi. Jatsi zen, asko, 3.000 milioitik. Baina ikusi gero, 2008tik aurrera, orain askoz begeiago jatsi da. Hemen beste sekuentziatzeko mota bat sartu zen, aurkitu zen, eta garatu zen. Kostua jatsi da ikaragarri, oso azkar gainera egiten da, eta ikusten duzu gaur egun, kostatzen da €1.000 inguru, genoma bat sekuentziatzea, eta goiz batean eginda dago. Kontutan hartuta, bestea, 10 urte zelan egun ginen, ez da. Horrek albideratu izan du, sekuentziatutako genomak ikaragarri gotea. Zera, bera Watson, DNA-aren egitura aurkitu zuenetako bat, opari moduan bere urte betetzean 2008an bere genoma eman zioten. Eta orduan, 2008an izan zen 1.000.000 erdi kostatu zena. Eta gerotxoago desmontutun atara kontu, hau zera, Ego Afrikako gotzaina, $50.000 izan zen, askoz gutxiago. Gaur egun, bueno, ikaragarri, 10.000 edo 1.000 genoma proiektua sortu zen, gero Ingalaterran 100.000 genoma proiektuan ari dira, Estatu Batuetan 1.000.000 genoman ari dira, eta ez pentsa herrialde aberatsenak, herrialde handienak ari direla horrelakorik egiten. Katar bera ere bere genoma proiektuarekin ari da. Dirua badute. Baina herri txikia izan da, hor ere badaukate. Orduan, asko ari da egiten. Eta aintzinakoak ere bai, ez pentsa bakarrik gaur egungo jendea ari garela sekuentziatzen. Permafrostetik ateratakoa, hau izan zalenengotakoa, permafrosta da beti zertuta dagoen lurra, beti kongelatuta dagoen lurra. Eta hortik hile batzuk lortu zituzten, eta hile horietatik lortu zuten genoma, orain 4.000 urteko pertsona batenak ziren. Eta gero egiten dena da, behin genoma osoa eukita, nola retrato robot moduko bat, ea hor agertzen diren geneen arabera, ia ze itxura eukiz ezakeen gizon horrek, ez da? Eta hau, Groenlandia arron, itxura hori pentsatzen da, zeukala. Gehienak alanda guztiz ere, ezurretatik atera dira antzinakoenak. Neandertala bera 2010an lehenengoa aurkitu zena, gero nahikotxo egin dira gehiago, orain 30.000, 40.000 urte bizi izan zena, eta hau izango litzateke bere retrato robot gutxi gora berako bat. Hau da, desagerturiko espezie bat, gurekin antzekotasun handia daukana, eta Europa partean bizi izan zena, batez ere. Bizi izan zen
hau da, gurekin antzekotasuna bai, eta gainera badirudi, azkenengo ikerketek esan duten arabera, gurutzamentuak ere egon zirela, neandertalen eta gure artean, ezta? Eta Europan, normalean, jende gehienak, 1% 2% bere genomarena neandertalena darama. Afrikan ez, Afrikan etzen egon zer hori, gurutzamentu hori, baina Europa gehienetan horrela da. Eta gerotxoago beste neandertalen lengusu bat edo aurkitu zen Denisovanoa. Denisovanoen zera, hau bizi izan ziren ekialderago. Hau Errusia, Txina parte horretan, ezta? Hoien buruezurrik oraindik bat ere ez da aurkitu. Eta buruezurra oraindik aurkitu baino lehen, aurkitu zen lehenengo olako azur txiki bat, eta hortik DNA erauzi izan zen, eta DNA horretatik lortu zen bere sekuentzia jakitea. Hori 2012an izan zen. Eta ikusi zuten, etzela espezie ezagun bat, ezen ezagutzen. Eta koba, Denisova deitzen zen eskoba, Denisovanoak dira hauek, horrela ditu izan dira. Eta gero ikusi da, neandertalekin erlazio handia zeukatela, gutxi gore bera, sasoi horretan bizi izan zirela. Eta retrato robota, neskarena zan zera, atzamartxo hori aurkitu zena, itxura hau izango gote zuen, ezta? Eta ez bakarrik, azkenengoz irakurri dudana, 2019an argitaratutako artikulu batean, txikle moduko batetik lortutakoa zen. Txikle hau, zan gehiago pegamento moduko bat egitekoa, antza. Baina aguan erabili behar dena pegamento hori eratzeko. Eta orduan, jakina, aguan egon da, aho barrunbeko zelulak hor barruan geratuko ziren, eta hortik atera da DNA. Eta hori izan Eskandinavian lortutako txikle moduko hori, orain 2006 urtekoa, eta retrato robota honen modukoa izango litzateke, neskato horrena. Orduan, egiten ari dira, horrelako sekuentziazioak, aspaldiko jendearenak, ezta? Bueno, eta non datzate? Pertsonen arteko desberdintasunak DNA mailan non daude, ezta? Zer, guk, pertsonei begiratzen badiogu, ez? Itxura desberdina daukagu. Ezaugarri desberdina dauzkagu. Ez ezaugarri fisikoak, baita ere bestelakoak, ez? Izaeran, edo adimenean, edo dana dauzkagu desberdinak. Eta horiek nola islatzen dira gure DNA-an. Begiratzen badugu, konparatzen baditugu DNA horiek zer ikusiko genduke. Bueno, ikusiko genduke, pertsonen arteko hauek genomak ez direla berdinak. Pentsatuko genduke hori horrela dela, ezta? Baina desberdintasunak, begira, honelako desberdintasuan handi bat ikusteko, DNA-an honelako gauzetan datzate. Pertsona batek eduki dezake hemen G bat, eta beste pertsona batek T. Eta handik 500 nukleotido geroago, pertsona batek eduki dezake hemen T, eta beste pertsona batek C. Eta horiek dira desberdintasunak. 500 nukleotidoka edo, nukleotido bat aldatuta dagoela. Eta horrek ekartzen du gure desberdintasuna. Egia da, askotan, desberdintasunak ikusten ditugunean, batez ere oinarritzen garela kanpo desberdintasun horietan, ezta? Batak ilea mota batekoa eta beste altuagoa edo bajuagoa edo dan, ezta? Baina, horiek dira gure ezaugarrietako gutxi batzuk. Ze gure gibela nola dabilen edo bularra edo beste horiek hor ere gen epiloa ari dira lanean. Eta hor ez dago horrenbesteko desberdintasunik. Orduan, galdezertu egin da. Mesua zein da, ez direla berdinak gure genomak, baina bai oso antzekoak. Gure aldakortasuna bakarri da 0,2koa gure artean. Ematen du oso desberdina garela, baina 0,2 baino ez da gure genomarena. Eta horrek aditzera ematen duen alde batetik da gure espeziea oso berria dela. Oraintxu sortutako espezie bat gara. Eta orduan, oraindik ez da astirik egon, aldakortasun oraindik handiagoa izateko. Ez emat eta espezie zarragoa izan, hainbat eta aldakortasun gehiago goten da. Eta gainera begiratzen bada, non dagoen aldakortasunik handiena, Afrikan ikusten da dagoela, aldakortasunik handiena. Zer ematen du horrek aditzera? Afrikan sortua garela, espezie moduan. Eta gero,
botila samak, hola talde txiki-txikiak, izan direla, Afrikatik irten direnak, behin baino gehiagotan, eta populatu dituztenak gainontzeko lekuak, ezta? Aldakortasuna jatxiz. Europarrek daukaten aldakortasuna txikiagoa da. Kontu zibiltzekoa. Zenbat eta aldakortasun txikiagoa izan, gure almena edo zein aldaketa sortuta moldatzeko aldaketa berri horretara txikiagoa da. Aldakortasun handiak ekartzen du moldatzeko gaitasuna. Hori beti eduki beharko gendukena gogoan. Biki monozigotikoak ere, esango zenukete, biki monozigotikoak bai direla igual-igualak, ez da? Bueno, bai, baina bakarrik sorkuntzan, Ze biki monozigotikoak, esperma eta ovuloaren fusioz sortu ondoren zigotoa, honi deitzen zaio zigotoa, zigoto hori lehenengo edo bigarren zatiketan, hola, partekatu egiten da, zatitu egiten da, eta bi ematen ditu. Bi horiek hasieran, izango dira igual-igualak, embrioi igual-igualak. Baina hasten direnean zatitzen eta embrioia gehiago handiago egiten, mutazioak sortuko dira. Honek aditzera ematen duena da mutazio bat sortu dela. Hau da, zelula bat zatitu dena bitan. Hau, bitan, horrela da, gertatzen dena gure gorputzean, ezta? Zelula bat bitan zatitzen da. Mutazioaren bat baldin badago zelula batean, hortik sortuko diren ondorengo zelular guztiak mutazio hori eramango dute. Eta aldiz, beste bikian, hau mutazio hau ez da gertatu, baina gertatu da beste hau, desberdina, gorria. Hemen sortu da, eta hemendik sortuko diren zelula guztiek, mutazio hori eramango dute. Baina azkenean, garapena amaitzen denean, biki batek izango ditu mutazio batzuk, eta besteak eukiko ditu beste mutazio batzuk. Eta oraintsu argitaratu den lanean, hori oso ondo frogatu da horrela dela. Jadanik jaiotzen direnean, badaramatzate desberdintasunak bien artean. Eta desberdintasun horiek areagotu egiten dira. Ze bizitzan zehar jarraitu egiten dugu mutazioak pilatzen eta pilatzen. Orduan hasieran bai, baina gero, ez, horbe, ez dira eskara igualak. Beste ezaugarri bat, ez? DNA-aren aldakortasuna gaixotasun gehienen oinarria da. Eta aldakortasun hori eredatu egiten da, Hemen adibide holan ezagun batzuk jartzen dizkizuet, ez? Gaixotasuna pairatzen dutenak eta gaixotasun eredagarria dena, ez? Angelina Jolie, bularreko minbizi, baina erentziazko bularreko minbizia daukana, gogoratu, erentziazko bularreko minbizia 5%, baina ez dela, besteak izaten dira esporadikoak. Edo Parkinsona, edo neurofibromatosia, nanotasuna, eta bar, guzti horiek dira eredatu egiten direnak. Eta hori dela eta interes handia egon da gene horietan, 20.000 gene horietan, jakiteko zeintzuk diren gaixotasunaren erantzule. Hori bilatzen nahiko aurrerapen eginda. Batez ere gaixotasun bakanetan, gaixotasun arraro deitzen direnak. Esan nahi dut, jende gutxik pairatzen duena, baina oso latzak izaten direna generalean. Eta telebistan askotan agertzen dira, asoziazio bat dagoela, ume gutxi batzuk badaukatelako gaixotasun horrelako bakan bat, ezta? Jende gutxi afektatua dagoena, eta normalean enpresa farmazeutikoek interes handirik ez daukatena garatzeko farmakorik, gero jende askorik ez dalako gongo hori erosten, ez? Baina benetan latzak diren gaixotasunak. Horiek nahiko errazak dira, nahiko, aurkitzen geneak. Zergatik gene bakarra dalako gaixotasun horren erantzulea. Eta orduan, hemen aurkitu nuen grafika honetan 2008an amaitzen da, baina ikusten duzue 1980an hasi ginela aurkitzen gene horiek eta modu esponentzialean aurkitu izan ditugula gene horiek. 2008an 2005 gene ezagutzen ziren, hau da, 2005 gaixotasunen geneak ezagutzen ziren, gaur egun 5.000 inguru dira. Badakigu geratzen direla, 2005 inguru geratzen dira, gaixotasun bakonetako geneak aurkitzeko,
baina nahiko aurrera pausoak egin direla. Behin genea jakinezkero, gutxienez lehenengo pausoa da, gero pentsatzen hasteko ea zelako tratamenduak eman alzaizkien. Ze geratzen zaigu, ondino zati handi bat, zergatik, beste gaixotasun asko, gaixotasun arruntenak, ez direlako gaixotasun bakan hoiek. Gaixotasun arruntenak, diabetea, arazo kardiobaskularrak, eskizofrenia, horrelako gauzak, gene askoren menpe daudelako. Eta kaso horietan, gene bakoitzaren eragina oso txikia da. Eta izaten da, gene askoren eraginen pilaketak sortzen duena gaixotasuna. Baina, gene bakoitzaren garrantzia txikia denez, zaila da aurkitzea. Eta orduan, behar izaten dira, milaka pertsona aztertzeko, eta horre alanda guztiz be zailtasunak ikusten ari gara horiek aurkitzeko. Baina, gero eta gehitxoago, bai, badakigu. Aurrera pausoak ematen ari garela, kasu horretan. Eta hemen, galdera bat sortzen zait, beti. Azten naizenean hitz egiten, zelako aurrera pausoak ematen ari garenez, gaixotasunen geneak aurkitzen, edota beste ezaugarri askoren geneak aurkitzen, eta, badagoalako postasun bat, aurkituko ditugula gene guzti horiek, eta nolabait, ulertuko dugula gu nolakoa garen, eta gure zer guztiak, gure misterio guztiak geneetan aurkituko ditugula. Eta galdera da, zenbateraino gaude genen menpe. Eta hau ez da oraintsu sortu zaigun galdera bat, aspaldidanik sortutako galdera da. Lehenengotakoa, nik dakidanez, izan zen 19. mendearen amaieran. Eta ikerlaria izan zen Francis Galton. Berak, interesazukan Francis Galton zen Darwinen lehengusua, evoluzioaren teoriaren sorrean, familia honeko, erresuma batuko personak, eta sasoi hartan, familia honeko jendea dedikatzen zen ikasketak egitera, eta ez dutelako lanik benetan egin behar, ez da, etxera diruak hartzeko, ez. Eta hau ere oso tipo interesgarria eta intelektual handia, bere interesa zeukan, bere interesa zen jakitea, ea zergatik pertsona batzuk diren argiagoak, edo inteligentiagoak, edo altuagoak. Eta ea hori nola pasatzen zen urrengo belaunaldietara, ez da. Ea zein zen garrantzitsua natura ala ingurunea. Eta bere ikerketen arabera, batez ere berak lantzen zuelako hori inteligentzia zen, bere adimena zen berentzako gauzarik garrantzitsuena, eta analiziak egiten zituenean familietan, ateratzen zitzaion natura dela. Familietan adimen zera handikoak ziren pertsonetan, hori osotzen zirela, eta hartzen bat zituen adimen urrikoak gutxiago. Karo, ez zuen beste aldagai bat kontutan hartzen. Batean aberatsak zirela eta bestean txiroak zirela. Baina hori ez zuen hor barruan sartzen, beste horretan. Eta hori zela eta Ingalaterrako edo Erresuma Batuko interesa kasu horretan zen, nolabait beldurtuta zeuden, gogoratu zela, errevoluzio industrialaren gori-gorian zeudena, eta orduan jende piloa zegoena oso baldintza txarretan bizitzen eta txirotasuna eta abar hor zegoela, beldur ziren, oie gero eta gehiago, gaina umeak gehiago gertzen zituzten sarritan, oie gero eta gehiago gailendu egingo zirela. Eta gainera ematen zuen ezaugarri txarrak zituztela. Orduan, nola zen posible preserbatzea beste hori, ezaugarri on horiek. Eta hori dela eta sortu zuen kontzeptu bat, eugenesia deitzen dena. Eugenesia hitzak esan nahi du ondo jaioa. Ideia zen ikustea ea nola faboratu zitekeen hasionak zertzea, ereitea, eta alzala ez utzi hasitxarra ereiten. Hori zen ideia guztia. Eta ideia hori zabaldu zen oso azkar leku askotara. Esate baterako, Estatu Batuetara. Eta Estatu Batuetan egon zen liburu bat, nire ustez eragin handia izan zuena, liburu hori deitzen zen Kalikak familia, Henry Godardek idatzitako 1912an, eta liburu horretan aipatzen zuena zen, zegoela Martin Kalikak deitzen zen tipo bat,
emakume batekin izan zuen erlazioa, baina emakume hori zen tabernaria, eta hola argi gutxiko badirudi emakumea, tabernari hori. Eta umeak izan zituen. Hortik sortu ziren, hemen sortu ziren umeak, ziren danak txiroak, adimen urrikoak, gaizkileak, horrelakoak. Aldiz, gero, eskondo egin omen zen, familia honeko emakume itxuroso batekin, eta hortik sortu ziren umeak horrelakoak izan omen ziren, klase honekoak, ondo ikasiak, ondo, zer guzti horiek, ezta? Eta hortik ateratzen zuen, adimen ezaugarriak eredatu egiten direla, emakume honek, adimen urrikoa zen eta horrela sortzen ziren horiek, eta adimen honekoa zenak, ona sortzen ziren. Ez dakigu ondo Martin Kalikaken natura horrek zer egiten zuen hor. Baina hori azaltzen zuen. Eta gainera, ez bakarrik hori, hautespena ere egin zitekeela, hor, ez? Hau favoratuta eta hau ez. Horrela, esate baterako estatu batuetan, adimen urriko eta, atzerapen mentala, zeukaten umeak eta instituzioetan gero eta gehiago sartzen hasi ziren. Hori, etzen horra amaitu, gero, horrekin batzutan jarraitzen zuten umeak eukitzen, esterilizazio nahiko masiboak hasi ziren egiten. Horrelako jendean esterilizatu egiten zen, eta kitxo, kendu egiten genduen aukera. Hori pentsatuz, hori horrela eginik, natura zela guzti horren atzean zegoen, eta blokeatu zitekeela, eta hemendik aurrera, gero eta ezaugarri hobeak izango genitula, ezta. Baina, hau etzen hemen gelditu, honek mugimendu eugenesikoak mundu osoan zehar jarraitu zuten. Bertan estatu batuetan, oraintsu aurkitu dut El Paisen artikulu hau, esaten zuena, Kalifornian 60.000-tik gora emakume hispano esterilizatu zirela. 1950 urtera arte gutxi gora bera. Ideia horrekin, adimen urritasuna zerk finkatzen du. Non dago adimen urritasun horren zera, ez da? Apurtxo bat zertxoa izatea hori adimen urrikoa da, edo izan behar zara guztiz inteligentea. Eta orduan, konsiderazioa esan, hispanoak adimen urrikoagoak zela, estatu batuetan, estatu baterako. Eta Europako ekialdekoak bebai, eta Asiakoak bebai. Orduan, asko esterilizatu ziren. Ellis Islandera iritsita batera, jendea esterilizatu egin zen. Honen muturra, ondo jakingo duzuen moduan, Alemania izan zen. Alemanian mugimendu eugenesikoak modu estremoan ulertu izan ziren, eta horrek ekarri zuen kontzentrazio esparruak. Eta hor sartu ziren, beraien ustez, gutxiago ziren pertsonak, ez da? Judutarrak, edo hijitoak, edo polakoak, eta guzti horiek. Baina da, mugimendu eugenesikoen eragina da guzti hori. Eta ez da hori bakarra pentsatuko duzu, jazta, Alemanian eta estatu batuetan, keba? Suedian bertan, orain arte jarraitu dute esterilizazioak egiten, lapoiak ziren esate baterako, euren itu bat. Lapoiak kontsideratuak gutxiagoak direla. Edo nor gehiago Kanadan, pentsatuko guna askotan ez da, Kanadan horrelakorik ez, Kanadan, bebai, indigenak, 73an, oraindik badirudi jarraitzen zutela esterilizatzen. Azkenengoa, Nikola dakidana modu masiboan Perun, oraintxo agertu da beste artikulu bat, Fujimoriren denboran, 80ko hamarkadan, 300.000-tik gora emakume eta 20.000-tik gora gizon esterilizatu ziren. Indigenak, Kanadako indigenak, Peruko indigenak. Beraz, etengabe, orain ere barriro gizagenoma proiektuarekin barriro gorantz etorri gara. Eta barriro interes hori pentsaturik jagenak ezagutzen baditugu, dana zertuko dugula, ezta, dana ulertuko dugula. Eta horregaitik agertzen dira, honelako artikuluak, ez? Aurkitu da ausardiaren genea, aurkitu da nota txarrak eukitzearen genea, evoluzioarena, desleialtasunarena. Nire ustez, guzti honek badaukalako kutsu bat, determinismo genetikoarena, beti aurrean euki behar duguna, da beti kontu zibili behar garena horrekin. Zergatik, badakigulako, hauek izaten dira fake news horiek, badakigulako
genek badaukatela jakina eragina, seguru baietz, baina inguruneak ere beste horren beste daukala. Osasunaren eta izaeraren desberdintasun horiek, bai, herentziak, gure geneak badaukate. Inguruneak beste horren beste edo gehiago. Ohiturek beste horren beste edo gehiago. Eta orduan, bere kontekstuan jarri behar dugu. Geneak importanteak dira, baina beste gauza asko ere badaude. Eta guzti horren nahastura da azkenean sortzen duena, bai gure kanpo ezaugarria, bai bestelako gure izaera eta bar. Hori, uste dut, importantea dela beti zertzea, aipatzea. Bueno, jarraituz orduan zerarekin, gure aurkikuntzekin, ordu terdi neukan, ez da? Importantea, ze gauza honak ere etorri dira, ez da bakarrik beldurra ematea zuei determinismo genetikoa dalata. Hasi garelako ja, sekuentzietan lortutako informazioa jardun klinikora eramaten. Eta gero eta gehiago egiten da. Gero eta gehiago ospitaletan pertsona bat dator eta sekuentzatzen zaio bere genoma. Ikusteko ea zer daukan pertsona horrek. Eta erabili informazio hori jardun klinikorako. Hau da, lehenengo kasua. Nicholas Volker. Nicholas Volker zan umetxo bat. Mutiko honek gaixotasun komplexua zeukan etzekitena zer egin berarekin. Zuloak sortzen zitzaizkion estean, ezin zuen jan, mina zeukan, 100 gora operazio izan behar izan zituen, zulo horiek izteko, eta etzegoen modurik mutiko hau zertzeko. Etzekitelako zein zan gaixotasuna. Erabaki zuten, 2009an sekuentziatzea bere genoma. Orduan, 2009an, 3 hilabete behar izan zituzten, sekuentzia hori zertzeko, eskuratzeko, kasu horretan izan zen 150.000 euro, ikusteko, konparatzeko gaur egunarekin, ez da? Eta aurkitu zuten gene bat, XIAP deitzen den gene bat, mutaturik zegoela. Gene hori ezaguna zen, eta bazeuden beste pertsona batzuk, ezagunak aldez aurretik, gene horren mutazioak izan zituztenak. Eta bazekiten, trasplante bat egin eskero, hezur muineko transplantea egin eskero tratatu egin daitekeela. Gertatzen dena da badirudi, mutiko honek etzeukala gaixotasun klasikoa. Gaixotasun apur bat komplikatuagoa zeukan eta horrek konfunditu egin zituen medikoak eta etzekiten hori zala zeukan askotan gertatzen dena. Bueno, egin zuten, 2010 urtean aurkitu zuten silborrestetik ateratako zelula amak, badakizue zelula amak atera daitezkeela silborrestetatik, umea jaiota batera, gaur egun bankuak daude, gordetzeko zelula ama horiek, hortik, zelula amak hartu zituzten, transplantatu egin zituzten. Eta gaur da eguna, Nicholas Volker, erabat, gutxi gora bera, osatuta dagoena, eta jan, eta bizitza nahiko normala egiten duena. Izango litzateke, profil genetikoan oinarrituta, medikuntza personalizatua egitea. Gero eta adibide gehiago ikusten dituguna honelakoak. Beste adibide bat, hurbilago etortzen dena minbizian aplikazioa. Gaur egun Euskal Herrian jadanik egiten dena. Eta horregatik aipatu nahi nuen. Badago kit bat, kit hori ditzen da Oncotype DX. Eta kit hau aplikatzen da, emakumeren batek, bularreko minbizi inbaditzailea baldin badauka, hau da, inbaditzailearekin esan nahi dut, nodulo linfatikoren bat ukututa daukalaia, baina fase goiztiarrean dagoena, ez dagoena metastasirik, eta tratamendu hormonalarekin tratatzen ari dena. Eta hauek dira, bularreko minbizi gehienak, horregoten dira. Eta sortzen den galdera, da ea kimioterapia jaso behar duen ala ez, emakume horrek. Ze, orain arte, emakume guztiei ematen zitzaien kimioterapia. Baina kimioterapia ematea ez da txantxetako gauza bat. Albo ondorio piloa dauzka. Orduan, galdera izan da beti, benetan onuragarria da kimioterapia ematea emakume hauei, tratamendu hormonala daukatenei. Hori dalata, kit hori dalata, kit horrek egiten duena, da galdetu hori, kimioterapiaren onura zenbatekoa dan. Analizatzen ditu 21 gene. Ikusi izan da, 21 gene horiek emango diguten informazioa nahiko dela horretarako. Eta gene horien ikusita, zema dauden piztuta eta zema dauden itzalita, gene horiek zenbaki bat ematen digu.
Hori enpresak egiten du. Osea, gaur egun, esate baterako, nik badauzkat lagun batzuk hori izan dutenak hemengoa, eta gurutzetan egiten dutena da euren lagina, euren zera bat hartu, eta estatu batuetara eramaten dute. Eta estatu batuetak enpresak egiten du, eta etortzen da informazioa. Eta informazio hori izaten da zenbaki bat. 0 eta 100 arteko zenbaki bat da. Orduan, horrekin, zenbaki hori 26tik gorakoa bada, 26 eta 100 tartean baldin badago, kimioterapia onuragarria da. Eta eman egiten zaie, kimioterapia. Baina horiek dira emakumeen gutxiengoa. Osea, emakume minbizia daukatenak, guztiak dira minbizia daukatenak. Minbizia daukatenetik 20% edo baino ez da hori. Gehienak dira beste hau, 0 eta 25 tartean dutenak. Eta horiek ikusi da tratamendua kimioterapikoa ez dela onuragarria. Minbizirako ez du laguntzen, eta gero arazoak ditu. Orduan, gaur egun, horretan oinarrituta, emakume nire lagun biek ez dute hartu kimioterapia. Tratamentu hormonala daukate, baina ez dute hartu kimioterapia,rik, justo hemen zeudelako. Orduan, hau da, beste adibide bat ez, geneak ezagutzeak zertzen ari dena, sartu dena praktika klinikoan nahiko ondo. Bueno, baina giza genomarekin ez gara geratzen, espezie piloa sekuentziatu dira. Imaginatuko duzuen moduan, ez gara geratu bakarrik, milaka eta milaka espezie desberdin. Azkenengoa hemen sartu nahi nuen, koronavirusa, gure etxaia. Koronavirusa, ikusteko, txinatarrek anuntziatu zuten abenduaren 26 uste zala, 2019an, 10 egun geroago bageneukan ja sekuentzia, horren azkar. Eta gaur egun, ez dakit nizien, 200.000-tik gora, etengabe ari dira sekuentziatzen, horiek. Gurutzetan gutxienez, ez dakit beste leku batzutan Euskal Herrian. Ezergatik, ikusteko ea mutazioak zeintzuk ari diren eta zein aldaera desberdin ari den zabaltzen leku desberdinetan. Eta orduan, horren jarraipen bat egiteko sekuentziatu egiten dira, asko. Azkar egin daitekeelako, oso azkar. Txikia da. Virus honen genoma 30.000 nukleotidokoa baino ez da. Tara kontu, 3.000 milioitik 30.000-era. Nahiko azkar egiten da. Bere zertxoa dauka, ze hau RNA askoa da, ez da DNA askoa. Igual ez da ezin da tratatu behar, baina landa guztiz nahiko harin egiten da. Eta tamaina desberdina, begira, virusa da, hauxe, horri aldetxo batean, genoma osoa idatzita dago. Bakterio bat hartzen badugu, bakterio hau da, belarri mina ematen diguna. Liburuska bat izango litzateke, bere genoma. Legamia, zera egitekoa, ogia egitekoa, liburu oportxo bat handitxoagoa. Eulia, genetikariok erabiltzen duguna. Ja, 3 tomotxo, nahiko handia. Baina begira gizakiarena. 28 tomo handi. Hor dago desberdintasuna. Zailtasunak orduan daude. Alanda guztiz begogoratu, erdia baino gehiago, sabor moduko zerbait dela hor. Virus hoiek, aspaldiko virus hoiek. Espezien arteko desberdintasunak eta berdintasunak. Begiratzen badizkiegu espezie desberdinei, desde luego, desberdintasuna ikaragarriak daude, ez da? Euren artean. Berdintasunak bebai, kaso batzutan. Nabariagoak dira berdintasunak beste kaso batzutan baino. Baina horretan zentratu nahi dut. Berdintasun horietan. Zergatik, ze berdintasunak espezien artean aditzera ematen digutelako dano gaudela lotuta, dano gatozela leku beretik. Begira, esate baterako, PAX6 genea bat hartu dut. Izen hori dauka. Gizakian, hartuko banu bere sekuentzia, bere segida nukleotidikoa, horiek ja oso ondo ezagutzen dituenak, hauxe da, hor dagoena. Saguarekin konparatzen badut, ia iguala da, bakarrik daude 3 leku, nukleotido bat, desberdina dana. Baina gainontzeko iguala. Eta hartuko banu eulia, evolutiboki nahiko distantea dana, gehiena iguala da, desberdintasun gehiago dago, egia da. Hau da, zenbat eta hurbilago egon evolutiboki, hainbat eta antzekotasun handiago dago. Zenbat eta urrunago egon, handiagoa da desberdintasuna. Antzekotasun horri deitzen diogu genetikan homologia. Horregatik jarri dut orgoian homologia. Orduan,
sekuentzien artean homologia dago. Gehiago edo gutxiago, distantzia evolutiboaren arabera. PAX6 geneak egiten duena da begia eratzen du. Gene garrantzitsu bat da, gero gainontzeko guztiak ondo eratu daitezen. Eta mutatzen badut, PAX6 genea eulian begirik gabeko euli bat sortzen zait. Hau da eulia, hau da ez da etxeko euli normala, hau da laboratorioan lan egiten dugun ospin eulia deitzen dena. Etxeara sarritan entortzen dena, fruta utzi eskero hainbat egunetan, hauxe da. Eta dituzte begi gorri-gorriak dauzkate. PAX6 genean mutazioak eman eskero sortzen dira begibako euliak. Saguak bebai, hau da embrioi bat, saguaren embrioia. Hau da sagu embrioiaren begia eta hau da PAX6 genean mutazioki eskero. Eta gizakietan antzekoa, ez da begirik gabe sortzen garela, baina honelako gauza bat sortzen da, iris gabe sortzen da begia. Itxutasuna ematen duena, aniridia deitzen den egoera bat sortzen du honek, pertsonetan. Orduan, antzekotasuna sekuentzietan, antzekotasuna funtzioetan ere. Eta gauza gehiago egin izan dira, bitxi moduan begira. Nik hartzen badut, gizaki baten PAX6 genea, genoma horretatik hartu PAX6 genea, eta txertatu euliari. Antenatxoan, euliaren antenatxoan, edo euliaren hankan. Begia sortzen da. Hada, gizakiaren PAX6 geneak, ahalmena dauka, euliari esateko egin hemen begi bat. Ez du egiten gizakiaren begia, egiten du euliaren begia, gehiago ez dakielako. Evolutiboki lehenago sortuak direlako, ez da. Baina begi gorritxo bat ateratzen zaia. Eta beste adibide bat, ipurtargiak daraman fosforesentzia emateko zera ez da, gene bat dauka, proteina bat sortzen duena, proteina fosforesente, eta ikusten da koloretxo hori. Hartzen badu gene hori, ipurtargiak daukana, hau ez da gure Euskal Herriko ipurtargia, norbait ikusiko zuen egoak dituela, hau estatu batuetan bizi den egoak dituen ipurtargi bat da. Horrena hartu eskero eta saguei txertatzen badiogu genea, gene horrek oso ondo egiten du beradakiena, eta da proteina bat sortu, zeina fosforesente dan. Orduan, horrek esan nahi du, oso desberdina garela espeziak, ikusten badugu, lehoiak eta guk ez daukagu horrenbesteko antzerarik, baina, genetikoki zer da, dano gaudela evolutiboki lotuta. Eta lotuta gaude gure genomatan antzekotasun handiak daudelako. Hau da, zuaitz evolutiboa, arbaso aman komunitik hasita, ornodunena eta ugaztunena, ez da. Arrainak eta igela, hemen Charles Darwin jarri dut, gizaki moduan. Bera izan baitzen lehenengo sortu zuena ideia hau, ugaztunak, krokodiloak eta hegaztiak. Desagerturiko espeziak ere hemen jarriko lirateke. Hauek dira trilobiteak, gure itsasoetan orain milioika urte jaunda jabe bizi izan zirenak, hor lehentxoago etorriko ziren, mamutak hemen jarriko genituen, dinosauroak hemen jarriko genituen, eta bar. Guztiak daude lotuta, kate batean. Ikusi dugunean DNA, gure munduan dauden organismo guztietan, danak daukate antza handia edo txikiago, baina danak dira igualak. Eskara sortu zer beretik, jatorri bitatik, sortu gara danok jatorri bakar batetatik. Hori argi dago. Eta orain, nire galdera. Desagerturiko espeziak berpiztu aldaitezke. Eta hori da galdera bat, askok sartu duena, galdetu duena, Crichtonek esatu baterako. Liburu bat idatzi zuen, ez da, segurutik Jurassic Park zuetako batzuk irakurri edo ikusiko zenuten pelikula, Steven Spielberg ateratako pelikula, ez? Hor, perpisten zituzten, hor, velociraptorrak zeuden, eta ez da ginortzu gehiago Tyrannosaurus Rex, eta hor batzuk agertzen ziren, ez da? Gogoratzen baduzue, liburuan nahiko ondo agertzen da,
bera dauka errezeta bat egiten du. Nola sortu, nola perpiztu olako dinosauro horiek, ezta? Eta esaten du, leheneko egin behar duguna da, bilatu behar dugu harri bat, hanbar harri bat, barruan eltxo bat daukana dinosauroen eran sasoian bizi izan zana. Orduan, hori egiten dudanean, egingo nukeena da, odola atera eltxo horretatik. Eta orduan, eltxo horrek, pikatu bazuen zerbait, dinosauro bat, orduan, eltxo horren odoletan egongo litzateke eltxoaren odol zelulak eta dinosauraren odol zelulak bebai. Orduan, bereiztu odol zelula horiek, erauzi DNA, atera DNA hortik, odol zelula horietatik, ikusi dugu nola nukleoan sartuta dagoen, hori hartu eta sekuentziatu. Jaki bere segida zein dan. Gero hortik sortu kromosomak, sekuentzia horietatik, sartu zer batean, sartu arrautza batean, berak proposatzen zuen krokodilo baten arrautzan sartzeko, eta gero inkubatu arrautza horiek. Eta hortik sortuko ziren, pelikulan agertzen diren zerak, ezta? Dinosaurak. Orduan nire galdera da, egin aldaiteke horrelakorik. Ze, Crichtonek, aspaldi 30 urte baino gehiago dira, idatzi zuen artikulua, edo liburua, 30 urtetan asko aldatu dira gauzak, egin aldezakegu horrelakorik. Betik hasita, arrautzak inkubatzen aspaldian edakigu, hori litzateke problema izango. Klonatzen be badakigu, hau da, sartuko bagendu genoma arrautza batetan eta hortik beste animali berri bat sortzen, hori be badakigu. Hori da, Dolly, galdu da, zera, Y, hemen da, Dolly zera, ardia, izan zen klonaturiko lehenengo ugaztuna. Eta arrezkero ugaztun piloa klonatu izan dira. Orduan, badakigu, klonatzen badakigu, hori egiten. Sekuentziak irakurtzen, erakutsi dizuet, eta desagerturiko animalienak ere, permafrostetik izosturikoak, hortik ateratako mamutak, orain 20.000 urtekoak, hori aspaldi egin zen ja. Barriagoak dira hauek, ezurretatik ateratakoak, zaldi bat badago, orain 700.000 urtekoa, eta lortu dana bere sekuentzia. Eta azkenengoa, joan den urtean publikatu zena, mamut batetik, orain 1.000.000 eta 200.000 urte bizitakoa, hori da zaharrena, ikusi izan dena, lortu da bere sekuentzia. Orduan, antzinako genomen sekuentziak lortzen errez, itxurona dauka, ez da? Arazo bat daukagu. Eta daukagun arazoa da, hanbarretan dauden organo guztiak utxik daudela. Hor ez da ezer geratzen barruan. Kanpoko oskola ikusten da, eta eltsoa ikusten dugu, baina eltsoa baino gehiago ez dugu ikusten. Barruan ez dago ezer. Ez da DNA-arik geratzen. Da beste gauza bat, edozelan be, 1,5 milioi da nolabait atalasa. 1,5 milioi baina sarragoak diren egiturak DNA txiki eginda dago. Sekuentzia hori, kate hori daukaguna, apurtuta dago, eta daukagu nukleotido sopa, nolabait esateko, baina ez daukagu segida. Eta segida ez badaukagu, ezin dugu kodea irakurri. Akabo. Ez da posible. Gogoratu dinosaurak orain 60.000 urte. 65 milioi urte bizi izan zirela, hor gutxi gora bera akabau zan. Ordan ezin dugu, Crichtonek proposatzen duena, ez da posible egitea. Eta bururatu alzaigu zerbait, orduan? Beste modu alternatibo bat? Begira, guazen barriro zerera, gure zuaitz horretara. Dinosauroak hemen daude. Krokodiloa eskenduke erabiliko. Krokodiloa ez da dinosauroetatik hurbilen dagoena. Hurbilen daudenak dira txoriak, hegaztiak dira hurbilen. Erregistro fosilak hori esaten du behintzat. Eta ikusten da, Velociraptorren antzeko zerbait izan zala hain zuzen be, hegazti guztien aitzindaria. Pelikulan agertzen da horren antzeko zerbait, ja luma modukoak ere omen zeuzkan, hori fosiletan ikusi izan da, luma hoiek gero nolabait ego bilakatuko zuten eta gaur egungo zerak hegaztiak hortik etorriko lirateke. Beraz,
hegaztien eta dinosauroen genomak antzekotasun handia daukate. Homologia. Bueno, oiloaren genoma hartuko bagendu, eta eraldatu apurtxo bat eta oilosauro bat egin. Hau da, hartu oiloa, eta dinosauroak sortu, gene batzuk eraldatuz, antzekotasuna daukate. Hori da, honek Jack Hornerrek proposatu zuena, liburu bat dauka, interesgarria da. Nola sortu dinosauro bat, proposatzen du. Berak proposatzen duena, liburuan, da, oiloetatik hasi ez da, eta badaude desberdintasun batzuk, pikua ez da iguala, erpak ez dira, hainkatako egitura batzuk bez, bustana beluzatu egin beharko genduke, baina, bueno, ezagutzen ditugu gauza batzuk. Begira, badago gene bat, teilin deitzen den genea, pikuan eraketan parte hartzen duena, mutazio batzuk aurkitu izan dira, oiloetan, eta oiloak sortu beharrean pikudunak, hola, sortzen dira dinosauro itxurako pikudunak. Mutazio bat jarrita, gene horretan. Eta, dinosauroaren zerak erpak onelakoak dira, digitoak separatuta dauz. Eta oiloaren agostera fusionatuta dauz. Baina badakigu gene bat dagoela, Sonic Hedgehog deitzen dena, eta bere mutazioek ekartzen dituzte hor digitoen aldaketak. Gizakitan be bai, Gizakietan be pertsona batzu daude, 6 atzamarretakoak direnak. Izaten dira mutazioak gene honetan, asko. Eta beste batzutan fusionatu egiten dira digitoak. Eta izaten dira mutazioak hor daudelako. Bueno, lan egin daiteke hor. Eta badago beste gene bat, beste gene mordotxo bat, Hox deitzen direnak, eta hoien mutazioetan batzutan aurkitzen dira zer batzuk, oilanda batzuk, oilotxoak, bustana luzatuta daukatenak. Bueno, orduan, badakigu nondik hasi, orduan hasi gaitezke gene horiek eraldatzen, eta, bueno, gertatuko litzatekeena da, gaur egun horrelako zerbait proposatzen badugu, honen antzeko zertxo bait gertatuko litzatekeela. Zergatik, guk badakagulako nahikotxo jakituria gauza batzuk egiteko, baina oraindik asko geratzen zaigu benetan eraldatzen ibiltzeko geneak eta aterako liratekeen produktuak izango lirateke nahiko desitxurosoak, nahiko aberranteak. Orduan nire proposamena gaurkoz izango litzateke, batez ere zentratzea dauzkagun zeretan, espezieetan, daukagun variabilitate ikaragarrian, daukagun dibertsitate ikaragarrian, eta benetan hoiekin lan egin eta benetan hoietan zentratu eta aurra jarraitu horrekin. Eta horrekin amaitu nahi nuen. Eskerrik asko. Gaia da batzutan apurra pisutsua, nahi nuen arindu apurtxo bat olan irudiekin eta barra apurreta, harinagoa egiteko. Ondo. Galderaik ero badau? Bai. Zertu behar dute, sekuentziatu behar dute. Orain, 12-15 urteko gizona. Gizona dakitela badakite? Bai, uste baietz, ze pelbisaren zerarekin badakite. Bai, interesgarria izango da, hori ikustea, benetan. Baina horrein ez dakigu ezer. Hasi dira, bai, uste noen Nafarroakak zirela. Kantabriakoak hasi dira? Bai, ez dakit. Entzun niona, irratian entzun niona, Nafarroko Unibertsitatekoa zan horregaitik. Agian, zera dagoelako. Kantabrian ez dago DNA zarra estartzen duen talderik, nik dakidanik ez dago horregaitik apurtxo bat harritzen naiz. Baina, bueno, bai, izan daiteke. Bai, dana pintura ez beteta, omen zegoen, dana gorri-gorri edo, omen zegoen, ez da? Interesantea. Intrigaz betetako gaia, gelditzen gaur, ni behintzat, bueno,
Oso interesgarria eta ondo azaldua. Mila esker. Ederto, eskerrik asko zeuei. Mesedez, itxoin eserita eta entzun oharrau. Irtera egiteko kasu egin udal langileen jarraibidei. Irtera mailakatua egingo dugu. Ez jaiki zuen tokietatik langileek horretarako baimena eman arte.